niretzako askatasunean pentsatzen dudanean, ez, eta nire bizipenekin lotzen dudanean, askatasun prozesu hau datorkit burura, transpertsonok erreferente eta kontakizun gutxi izan ditugu gure gorputzak beste era batean, beste modu batean pentsatzeko eta orokorrean egon diren narratibak eta kontakizunak gorputzaren ondoezan ebazten oinarritu dira, ez? Eta batez ere sexu eta genero disidentziaren borrokan askapen prozesuak azpimarratzea, ez? Zuk aipatu bezala norberaren gorputzetik hasi eta nolabait askapen prozesu horiek guztiak ez bakarrik gure borrokan, baizik eta bestelako borroka batzuetan ere abiatzea agentzia hori nolabait izateko subjektu bezala, subjektu edo pertsona iraultzaile bezala. Eta nolabait lurraldetasunarekin parekatuz niretzako interesgarriena da segurazki askatasun horren izenean gorputza bera dela gure lurralde aske bakarra, ez? Eta askotan nazio eraikuntzaz hitz egiten dugunean edo batez ere nazio askapenaren inguruko borrokaz hitz egiten dugunean ahazten dugu askotan herritarrez hitz egiten ari garela. Sexu askatasunaren aldeko borroka edo lehen aipatu dudan bezala sexu eta genero disidentziaren borroka beti izan da politikoa, historikoki politikoa izan da. Ba, norekin oheratzen zaren, nola sentitzen zaren, nola jazten zaren horrekin lotua dagoela, baina azken finean gure borroka askoz integralagoa da, ez? Errora joan nahi du. Eta cis-heteropatriarkatu hortaz arago ere joateko ahalmena badauka borroka honek, ez? Nola arraza, klasea eta generoa edo sexuan arabera nola hainbat zapalkuntza bizi ditugun, ez bakarrik LGTB plus kolektiboko kideok, baizik eta gizarte osoak orokorrean. Hetero arauan ikesango nuke dela cis-heteropatriarkatuarak daukan mekanismorik eraginkorrena banaketan oinarritzen den sistema hau bermatzeko, ez? Eta egia da hetero arauak sistema kapitalistarik gabe edo sistema kolonialistarik gabe ez duela zentzu handirik, ez? Nire ustez borrokak eskutik doaz. Ezin dira sexu eta genero disidentziaren borroka eta borroka feminista bananduta ulertu. Bueno, nik uste dut, bagaudela pizka bat nazkaturik demokrazia paternalista eta faltzu honetan, ez? Badakigu batzutan, ez, gure borrokaz baliatzen direla instrumentalizatzeko eta politika zuriketak egiteko. Eta nik uste dut nabarmena ere dela Euskal Herrian dauden bi ereduen talka, ez? Batzuk asimilatu nahi gaituzte, eta gu ez gaude prest horretarako, ez? Gu nahi ditugu gauzak errotik aldatzea eta gizartea estrukturalki aldatzea. Osea, horra doa gure borroka instituzioetan eta gure planteamendu politikoa, ez? Argi dago batez ere EAJ alderdiak dagoen instituzio horietatik bultzatzen duen eredua pinkwashing hortan oinarritzen dela, zuk aipatutako politika zurik eta moduko hori bultzatzen duela, gure borroka hartu eta nolabait interes ekonomiko batzuetan oinarritu egiten du, eta argi dago hori ez dela gure eredua, ez dela EH Bilduk bultzatu nahi duen eredua. Nik uste dute EH Bilduk daukan apostua ez dela bakarrik zuta eta biok nolabait hautagai bezala aurkeztea, baizik eta benetan LGTB politikak instituzioetan herri mugimenduekin batera diseinatzea, ez? Hori oso argi daukagu mugimendu feministarekin egindan lanketa hor daukagulako ere bai. Kalean bertan oinarrituta eta kaleko jendearekin zuzenean harreman hartu eman hortan oinarrituta politikak abiatzea, ez? Eta nolabait instituzioa bera modu vertikal hortatik edo goitik bera egiten den politika horrekin bukatzea badala apostua, ez? Horregatik gure borrokarekin guztiz dago lotua eta nik uste dut guk zutabiok badaukagula zer egin. Horregatik importantea da uztailaren 12an jendea bozkatzera joatea eta gure ereduan alde nolabait egitea ere, ez?